Ze leku lasai den hau, Ni egia esan ez dut duturarik hemen etortzeko. Ja, nik ez da ez nuen ezagutzen, baina mehin mintzalagunekin etorri nintzen eta ordundik askotan etortzen naiz onera. Hori da, zer da zehazki mintzalaguna? Eske interneten ikusi dabilen bideo batean ikusi zaituzte, baina ez dakit zer den. Esango dizu, zer jakin nahi duzu? Hemen Iruña herrian, karteletan jartzen du mintzalaguna. Baina gero bideoan mintzalaguna, solalaguna, berbalaguna, ez dakit. Hori desberdinak dira? Bai, guztia dira mintza praktika programak, baina lekua edo eskualdearen arabera izen bat edo beste hartzen du. Berbalagun, solaslagun, mintzalagun. Baina zehazki zer dira mintza praktika programak? Begira, lehen mintza praktika programa Donostian sortu zen, 1993 urtean, Bagera elkartean. Eta ordundik, uste dut, 7.000 mintzalagun inguru gaudela Euskal Herrian barna, sakabanoturik daude, egitasmo desberdinetan parte hartzen. Mintzalagun programa euskaraz aritzeko uneak eta guneak sortzen dituen, egitasmo bada. Bale. Orduan, euskara ikasten ari direnek, euskara praktikatzeko lekua dira. Bueno, lekua baino gehiago nik esango nuke, taldeak garela. Bale. Eta ez da soilik euskaltegitan goiko mailetan daudenentzat, edo norentzat, ikasle horientzat, euskara jaso dutenentzat, zarra, gazteak, bertakoak, etorkinak. Hor dena nahazteta? Bueno, denak nahaztuak ez, egiten dena da, astean behin elkartzen gara, 5-6 lagunetako taldeak sortzen dira, eta kontuan hartzen da, batzuk aukeratutako ordutegia, zaletasunak, euskara maila. Gu adibidez, taldean 6 lagun gara. Jaione, Xabi, Pampi, Ainara eta gu biok. Nik euskara aspaldian ikasi nuen euskaltegian. Eta honek euskara jaso zuen etxean. Eta hau taldeko bidelaguna da. Bera normaltasunez euskaraz bizi dena. Bale, ongi. Orduan, bidelagun hori, zu, besteen irakaslea zara. Ez. Asunto da, astean behin, ordu betez, gurekin euskaraz aritzeko prest dagoen beste taldekide bat da. Hori da, ni ez naiz inoren irakaslea, mintza praktika programan ez dago irakaslerik, ez da eskolarik ematen. Honen helburua gehien bat euskaraz aritzea, euskararekin ohitutzea eta denok dugun lotxa hori kentzea da. Bale, ulertuta. Orduan, euskara gehiago hitz egin nahi duten, 5 edo 6 laguna eta gero bidelagun bat. Hori da, bai. Eza jatorra zarete, no? Biddelaguna? Egia esateko, sekulako ekarpen egiten diote euskarari. Eta gu animatzeko beti prest. Animatu, lagundu, izadi, berriro ere esker mila. Ez da beharrezkoa, Carlos. Baina zehazki zer egiten duzue bidelaguna? Bidelagunak azkenean bideko lagunak gara, hitzak dioen bezala. Laguntzen gaituena. Labatzen garenean, mingainatik tira egiten duena. Eta beti hitz bat edo besteak bera nola erabiltzen duen. Zuzenketa batzuk ere egiten ditu, baina beti modu positiboz, esaldiak moztu gabe. Eta noren elkartu zarete? Noren elkartzen gara, taldearen arabera. Hori normalean taldeak berak erabakitzen du. Guk normalean kafe bat hartzen elkartu hori gara, baina eguraldi honen egiten duenean ere paseito batzuk ere ematen ditugu. Eta baita ere beste mintza lagun batzuekin ere ekintza osagarrietan elkartzen gara. Adibidez ikastaro desberdinetan, bisita gidatuetan, afarietan, eta noizbehinka Euskal Herriko beste mintza lagun batzuekin elkartzen gara. Eta bertakon beti aukera dugu beste hitz batzuk ezagutzeko eta ikasteko. Ni adibidez, mintzakidekin Zakardotegira joan nintzen. Hor, Donostiko, Tolosako, Baztango, Hondarribi eta Irungo jendea ezagutu nuen. Eta gero, hurrengo hilabeteak, mintza egunera joan ginen, eta oso ongi pasa genuen. Izena eman behar dela esan duzu, ez da? Zer, animatuko zara? Egia zen oso interesgarria iruditzen zait. Agian proba egingo dut, merezi, ez da?
zalantzarik gabe, merezi du. Nik izu bezala aspaldian hasi nintzen. Ez nuen norekin hitz egin, eta lotza ematen zidan hitz egitea. Baina orain, ja, eroso sentitzen naiz. Egia da, hasi zinenetik, pila bat nabaritzen zaizula, Carlos. Orain euskara gehiagotan, eta gehiagorekin erabiltzen duzula. Ba, hau guztia entzun da, uste dut animduko naizela. Ba begira, nik badut hemen motxilan uste dut esku horri bat abertopatzen dudan. Eskonta? Ba? Nik bidaliko dizut, esteka izena emateko, internetez. Bi aukera dauzkazu, edo esku horria erabiliz, edo online, Primeran? Animatu, ikusiko duzu ze ongi pasako duzun gurekin. Bai, ez zara damutuko.